gaurko eguna oso berezia izan du da, lakuntzarrontzako, Mikel Arregiren 45. urte urrena da, bueno, astelenean izango da, baina ekitaldiak aurreratu ditugu gaur, larun batera, eta, bueno, urte urren berezia da, Nafar gobernua polizia biolentziaren biktima bezala izendatu duelako berriki, eta bueno, nolabait ospatu egin dugu, ekitaldi bat egin dugu goizean kulturetxean, gonbidatu dexente, etorri dira, baita Nafar gobernuko lehendakari ordea eta talde parlamentario ezberdinetako personak, eta bueno, herriko jende pila bat. Ekitaldi oso politia izan du da, oso unkigarria, 45 urte pasatu dira, baina hemen oraindik mina barruan daramagu, eta urtero min hori berriro oroitzen da herrian. Baina, bueno, uste dugu pena merezi izan duela gaurkoan, pues, ospatzea nola baitere. Eta orain mende gaude auzatearekin eta gero jarraituko dugu ja bazkari batekin emango diogu amaiera gaurko egunari, pixka bat etxekoen artean pues barren akustu eta alaitasuna berriro gure jabe egiteko.